Egunon, gaur gure erronkan inkestak egin izateko estatistikako oinarrizko kontzeptuekin hasiko gara. Bertan, jakin dezazuen, lehenengo gauza jakin behar duguna da, datuen bilketa, antolaketa, analisia, interpretazio eta aurkezpena egiten duen jakintza dela estatistika. Adibide simple batekin hasiko gara. Dimensio bakarreko estatistikarekin, eta bertan maiztasun taula bat zer dan aztertuko dugu. Eta adibide batekin egingo dugu. Emagun, baditugula, 20 ikaslek eta mateko edo azterketa bat egin dutela, eta hauek izan direla beraien emaitzak. Josek lauko bat atera du, Markelek 7 bat, eta horrela guztiekin. 20 ikasleen kalifikazioak dauzkagu. Lehenengo gauza egin dezakeguna datu hauekin da, sailkatu zenbatek atera duten kalifikazio edo nota bakoitza. Zenbat pertsonak, hemen taulan ikusten den bezala, aurrekotikan hartutako datuekin, pertsona batek atera du 0, inork ez du batekorik atera, pertsona batek atera duko 2 bat, 4 pertsonak atera dute 3koa, eta horrela, 20 pertsonen notan sailkatu arte. Oda, kalifikazio bakoitzak, zenbat pertsonak atera duten kontutan hartu dezake. Sailkatzen ari gara pixkat datuak. Hori kontutan hartuta, az gaitezke maiztasun erlatiboa kalkulatzen. Eta, nola ingo genuke hori? Maiztasun absolutoa izango litzateke leheno kalkulatu dugun zenbatek atera duten kalifikazio bakoitza, eta kontutan izaniko 20 pertsona darela klasean, maiztasun absoluto hori edo zenbatek hori zati hori 20 egite baldin badugu, maiztasun erlatiboa izango genuke. Hau da, 0 kasurako, 0 kalifikaziorako, bat zati 0,05 izango litzateke. Bateko kasurako, bateko nota atera duten ikaslentzako, nola 0 dira, 0 zati 0. Eta horrela egin genezake berdina guztiekin. Horrengo pasoa izango litzateke, maiztasun erlatibo hontan ikuste zuen bezala, nolabait bidereun egingo bagenu, portzentaietara pasako genuke. Horrela erraz ikusi dezakegu, 0 nota 5 atera dula, batekoa 0, inork, 2koa 5, 3koa 2, eta 10 iritsi arte. Beraz, maiztasun taula hontan, portzentualki, emaitza bakoitza zenbatek, ze portzentaiak atera duen ikusi genezake. Eta oinarrizko datu hauekin nolabait bukatzeko, taula hauekin egin daitezke gauza desberdinak, baina batez ere grafikoki errepresentatzeko ohitura dago. Modu desberdinetan egin daiteke, diagrama barrakin edo adibidez hemen agertzen den bezala borobil batekin, portzentaiak adieraziz, eta kasu bakoitzen agertzen diren kalifikazio bakoitzako agertzen diren pertsonen kopurua, proportzionalki marraztuta agertuko litzateke izan. Oso hurrengo bideoan jarraituko dugu sakontzen estatistikako aukera desberdinik. Esker.